Kaixo, gure proiektuaren helburua gazteak egoteko leku itxi bat sortzea da. Horretarako leku itxi honetan patinaje pista bat diskotekarekin jokuak eta taberna bat egongo dira. Gure adintartea 14 eta 18 urtekoa da kokapena Judizmendiko izotz pista zaharrean izango litzateke. Ezaugarriak honako hauek dira. Retroestetika izango du eta udaleko txartelarekin sarrera doainik izango da. Bestela gazterrorel txartera denboraldi osorakoa erosialko duzu 5 euroren truke. Edo eguneko pasea 2 eurotan. Gure proiektua aurrera eramateko zuen laguntza behar dugu. Bozkatu!